Hasieran, hobia baino etzen, ikaragarri etxegin genuen gure garagardo egitea. Baina ikusi genuen jendeari gustatu egiten zitzaiola, ondo moldatzen ginela, eta pentsatu genuen, eta zerbait sortzen badugu? Egia esan gauza derra da, atxegin duzunetik bizitzea. Gogoan dut, zerbait sortzea serio egitxegin genuen eguna. Garagardo berriak dela genuen eta Jonek emozioaz beteta jaiki eta esan zuen. Inoiz ez dut dudan garagardo horik onena da. Hasieran motivazioz gainezka zaude, baina ohartzen zara menderatzen ez dituzun mila kontu daudela. Gauza bat da garagardoa egitea eta oso bestelakoa negozioak egitea. Bideragarritasun plana zer den arrastorik ere ez genuen, eta negozia biatzeko beharrezko tramitez ere ez. Ez genekien sozietate mugatua ala kooperatiba sortu. Zein diru laguntza eskatu, kontratuak nola egin, zenbakiak nola kalkulatu. Eta fiantzaketa. Zure proiektuan sinesten dutenean, asko zerrazago da beti. Tire, deia onak genituen, baina ez genekien errentagarri nola bihurtu. Orduan, ohartzen zara norbait behar duzula. Menderatzen ez dituzun kontuetan lehunetik aholkatuko zaintuen norbait. Bai, oso une garrantzitsua da, eta gazte enpresari eskera hasieratik dena ondo lotuta eduki dugu. Eta negozioa abian dagoenean, errentagarri izaten jarraitzeko gogoak ematen dizkizute. Eta horrela, guk benetan egiten dakiguna egin dezakegu. Garagardoa. Informa zaitez gazteenpresa.org edo laboralkutxan.